Niko nazalduko zuetaz dinosaurizuek. Dinosaurizuek orain dela milioika urte sorturiko narrasti zediz. Gaur egun aztarna bizik ez dizu zauten, aspaldizun desagertu zuen. Mota eta itxura askotako gonzun. Batzuk aragi jalizin, da bestatzu belarjaliak. Asko lurrizi horri biltzazin, da bestatzuk lau hainkan, da bestatzuk bihainkan. Hon esplikako zer dinosaurizo batzun informazioa. Hau da espinosaurio. Aragi jarita gaiztu zen. 13 metro luzera neurtze bazen, da kresta bat eukiban 2 metro juen. Hau da Parasaurolophus. Kresta bat eukiban metro batekue uretan arna zabaltzeko, da landare gogorra jate bazen. Hau da Pachycephalosaurio. Belar jali zan, da multzutan ibiltze zan, da 8 metro luzera neurtze bazen. Dinosaurio batzuk 30 metro inguru edukitze bazen, da bestatzuk 60 zentimetro inguru. Dinosaurio gaiztuenak aragi jalizin, hauren erkean dizekin da hort zorrotzakin, da bihainkan gainin ibiltzezin. Hone ediz dinosaurio aragi jaliak. Hau da Carnotauro. Liadarrik bazen begizen gainin, da bere gorputze eskataz beteta onzan, da buztana luzi eukiban. Hau da Albertosaurio. 9 metro neurte bazen, da eizan oso ona zan. Hau da Tiranosaurio. Existitu zan aragi jalerik gaiztuena izan zan, da eizan bakarrik ibiltze zan. Bere buruek 1,5 metro neurte bazen, da bere hortzak oso zorrotu zin. Hau da Alosaurio. Hortantzek eukibazen, da zerra itxuran berak eizatze bazen animalizek zatitzeko. Dinosaurio handizenak belar jalizin, 4 hainkan ibiltzezin, da lepue oso luzi eukiben. Multzotan bizizin da oso politzezin. Hau da Apatosaurio. 35 tona pisatze bazen, da 21 metro neurtze bazen, da buztana oso luzi eukiban beran buru defenditzeko. Hau da Brachiosaurio. Handienetariko bada. 12 metro altuera, da 28 metro luzera neurtze bazen. Hau da Diplodocus. 30 metro neurtze bazen, da 20 tonelada pisatze bazen. 4 hankakin ibiltze zan, da multzotan bizi zan. Hau da Camarasaurio. Belar jalien artien txikinena. 20 metro neurtze bazen. Da dinosauriek orain dela 65 milioi urte desagertu zen. Meteoritik talka duelako. Listo. Galderia, zer egin irati? Dinosaurio handi zaurren izetan. Egundan handizenak, egundan handizenak, 12 metro altura eta 28 metro luzeran. Orduan handizen hori. Zon dela zeman luzea? Ez, ia zemat urte. Zer paui. Nore jate banokeli? Nore jate banokeli, oso ondo paule. Honek. Hortxe. Kondizeriz. Zelakan? Papelenik bideo. Repetidor de la